Egoera honen aurrean, bai lanaren kalidadeen eskasia eta langabezia eta saltuak eta sindikatuen zeregina zein izango litzake? Nola ikusten duzu? Esan gaude desbordatuak. Azkenean da oso garai komplikatu bat duzkezkigu, justu baina gure kasuan izan da zuzendaritza aldaketarekin bateak krisi hasi zen eta aurreko 4 urteko sohorra izan zen eta orain ere ari zegotu batzen. Esan gure zeregina azkenean krisi honetan zerbait gertatzen ari bada etengabe langileen lan baldintzak kaskartzen ari direla eta pixkat krisiari buelta emateko ari direla aprobetxatzen langileen lan baldintzak. Orduan da alden neurrian langileen lan baldintza defendetu eta kaskartu ez daitezela lortu, baina eraberean ere egoera komplikatu da, langileak ere daude oso larrituak, orduan kolako kasutan ere borrokarako almena askotan ez da hain handi izaten, orduan gure helburua dena da, azkenean pixka ikusten duguna da, patronala ari dela aprobetxatzen krisi testuinguru hau, lan merkatua erabat desarautzeko eta urte askotan lortu zian eskubideak bertan bera uzteko. Orduan gure borroka justu kontrako, eskubide horiek ez galtzeko zeren. Arriskoa dagoena da, krisi hau lehenago edo beranduago espero dugu pasako dela. Asuntoa da, pasatzen dugunean, lan merkatua ze goratan geratzen den eta ze lan baldintzetan geratzen den. Orduan patronalak bere alde guzti egingo du, erabat desarautua eta dena bere alde egoteko 0 puntu horretara iristen ganean. Gure helburua da, alde neurrian hori eustekoa eta borrokatzekoa. Bai, bakit galdera zaila dela, baina beste eragileen funtzioa zein izan beharko litzakeen, patronalaren aldetikan ziur asko beste eragile eta zitzitiakoan importantena patronala izango da, enpresari taldeak ere izango dira. Zuek nola, zein iruditzen zaizu izan beharko litzakeena gaurkoaz bestela beraien jarrera? Patronalena? Bai, enpleguaren ikuspegitik. Ikusten duguna da pixkat, orokorrean patronala oso epe motzerako neurriak hartzen dira eta beti bere mesedetan. Adibidez, gertatzen duguna pixkat negoziaketa kolektiboan erreformarekin. Erreforma horrek ekarri duena da, arriskoa dagoela sektore mailako hitzarmenak desagertzeko eta geratuko dira estatu mailako hitzarmenak edo bestela enpresa mailakoak. Hori guri ez zego interesatzen, baina patronalari ere ez zaio interesatzen, azkenean horrek ere enpresen artean, enpresa bertan gatazkan sortzen du eta gero enpresen artean ere olako kompetentziak, beraiek ere askoz egoera komodoan egongo lirateke gaur egun dagoen egiturarekin. Baina ikusten duguna da eraberean, patronala konstiente da Madridetik hartzen diren neurri guztiak bere mesedetan direla eta orduan ez dira gai, ez gu behin eta berriz errepikatzen duguna da Euskal Herri mailako negozia kolektiba egitura Euskal Herri, kasu enten da autonomia erkidego mailako, baina gaur egun dagoen egitura mantentzearen garrantzia eta pixkat gure tresnak edukitzean garrantzia eta eskuduntzak eman edukitzean garrantzia eta hori azken finean patronalera interesentza. Baina ez dugu nahi ikusten da patronaletik olako erabaki estrategikoak eta pauso estrategikoak egiteko beharrik. Gehiago daude epe motzera, enpresa bakoitzako egoeran arabera eta pixkat patronalan aldetik falta. Utxuna hori ikusten dugu, daudela oso beraien buruari begira eta oso epe motzeko neurriak hartzen. Amaitzeko Eusko Jaurlaritzak enplegua sustatzeko plan bat aurkeztu berri du. Oso herria da, badukazu horren gainean behin-behineko balorazio baldin bada ere. Da, pixka bat, gai desberdinekin kritika berdina egin dugu, eta da, lehenengoa da, ez dutela inolako harremanik izan ez sindikatu eta ez patronalarekin enplegu plan hori egiteko, eta gure ustez hori larria da, azkenean zer esateko asko dugu eragite sozialak, azkenean sindikatu eta patronalak batetik hori. Egia da, atzo aurkeztu zuten eta komentatu zutela, bidaliko digutela eta guk egindako ekarpeneri irekita dagoela, orduan gaude pixkat hori aztertu beharra ikusten dugu. Baina hasiera janeko txarra daukatzen eta atzo baldintzatzen zuten plana martxan jartzea aurrekontuak onartzearekin. Orduan guk aurrekontuen irakurketa oso kritiko egiten dugu. Azkenean 1.000 milioi gutxiagorekin egonda batetik kendu, bestetik kendu, egondia izugarrizko murrizketak
ez dakigu azkenean onartzeko, zaila ikusten dugu aurrekontuak onartzea, gure ustez ez dira onartzeko modukoak. Horren arabera baldin badago ere enplegu plana martxan jartzea, ikusko dugu enplegu plan horrek ze etorkizun duen. Baina bestela hori, asuma duguna da pixka aztertzekoa eta horren arabera gure proposamenak egitekoa gobernuari. Oso ondo, Ian, mila esker denengatik eta